Errutina jasaio Eko bizitza bakarra Gaizitzi Nekatua gaudelako Betiko modu Namestu ello gau Ezela bilege Erdikan Ezele Kuatea Bondala gala Kaixo ekipo, ongi etorriak Amaikanper saiora, badakizue hemen Euskal Herriko furgonetarik onena bilatzea dugula helburu eta gaurkoan Irurtzunera etorri gara bi lehiakideren furgonetak ikustera. Beraz, erronka batzuk ditugu, guazen ikustera zelan doan. Larun batak kazetari, nola kontatu ez dakinari, soineko berda. Bueno, bikote, ongi etorriak Amaikanper saiora, badakizue helburua dela Euskal Herriko furgonetarik txukunena topatzea. Gaurkoan Idoia eta Gorka zaituztegu hemen, eta furgonetekin hasi aurretik, zuen buruak aurkeztea komenigarria litzateke. Beraz, zeintzuk zarete eta zer dela eta zaudet hemen? Nik Idoia naz, 31 urte ditut, eta Bilbokoa naz, baina orain nau Kantabrian bizitzen. Eta, furgoneta txiki bategaz hasi nintzen, eta gero honekin. Gorka naiz, Altsasukoa bizi naiz. Ni menditik nator, orduan, lo egiteko kotxez eta furgonetak da normala. Gaurko saioaren helburua izango da ikustea bietako zeinek duen furgonetarik txukunena, eta horretarako hasiko gara bi bantur egiten, aurrenik zuetariko batekin eta gero bestearekin, ikusiko ditugu furgonetaren espezifikazio da zehaztapen guztiak, nolako kanperizazioa duzuen, zergatik egin duzuen, ze ezaugarri dituzuen eta ze behar ere dituzuen zuek pertsona moduan, eta furgonetak nola asetzen dituen behar horiek. Gerora egingo duguna izango da, zuetariko bakoitzak elkarri puntuazio bat emango diozue nik saio bukaerar arte gordeko dudana, eta ekingo diogu hiruzpalau erronka egiteari. Orduan, erronken puntuen lorpen horiekin, gehi zuek elkarri emandakoekin eta nik emandako balorapenarekin, zehaztuko dugu zein izango den gaurko saioan Amaikanperreko irabazlea. Lehenik eta behin, furgonetak ezagutu nahiko genituzke, eta horretarako prestatuak ditut hemen bi makiltxo, eta makiltxorik luzena ateratzen duenak erabakiko du zeinenarekin hasiko garen. Ados? Vale. Beraz, hartu itzazue. Dale. Zu bat, zu bestea, zein handiena. Zure horia. Gorka, zure erabakia. Nora hasiko da? Zeinenarekin hasiko gara, zurearekin edo Idoiarekin? Zure erabaki behar Zuk erabaki barra duzu. Las damas primero. Bai, zu lehen. Idoiarenarekin hasiko gara? Nik moldatu bizka bat, Vale. Ados. Pues Idoiarenarekin hasiko gara. Venga, guazen. Vale. Erakutsiko dizuet, nola daukadan barrutik. Kaixo! Hombre, eta laguntxo hemen badugu. Hau zen nire alarmatxoa da, eta nire seguritatea. A ber, konta iguzu pixka bat zer nola egin duzun, nondi datorren. Ni hartu neban furgoneta bianan, ze da Logroñoko herri bat. Eta hartu nuen utxirik, zeukan 200 pila bat kilometro. Eta gustatu zitzaidan, bi ate zituela, bi ate lateralak. Olan barra moduko egin ala izateko. Eta, Logroñona hartu nuen, eta Malagara jeitsi nuen, orutzi nuen bizpa 3 hilabete, eta egin zidaten dana haiek. Guk diseinatu genuen, furgoneta barruan dana utzirik, kon zinta, hemen jungo da sukaldea, hemen arkoi bat, eta dan egin genuen holan. Orduan, ni nahi nuen hemen espazio handia izatea, hemen behan badekot zulotxo bat, mai bat ipintzeko, baina ez dut apenas erabiltzen, niretzako bakarrik hemen eseritzen naiz eta jaten dut hemen. Orduan, niretzako nahiko da. Egia da, bi bagauz eta euria badago, barruan ipintzen dudala maia, baina oso gutxi erabili dut, Eta nahi nuen zia txakurra ukitzea bere lekutsoa. Honek badu hemen bere etxetxo propia. Bere etxetxoa lo egiteko hor barrun, eta ez molestatzeko hemen erdian beti, berda? Nada, gutxi gora bari hori izan, ez nuen nahi komuna,
Ze ni badekot poti kimiko bat hori mugitzen dela, baina ez zait gustatzen. Orduan, banau eraikitzen holan baterseko bat. Dutxan badaukat urberoa, ze badekot hori bonbona de gas bat hor handia, txekoak bezala, laranjak hoiek, de Repsol. Eta hemen ikuste duzuak dituzula, ez? Bai, eta hemen onketa, ofregadera. Pila dekot, hori, kon tapita, hemen hori, sukaldatzeko, nahi badut. Enzimera moduan ere hori da. erabili ahal izateko. Bai. Eta oskailua ere baduzu. Bai. Eta hemen aurrean ikusi dugunez dagoeneko baduzu, ez? Egongela eta sukalde Bai, partea izango litzateke, ez? Etxetxoaren sukalde partea. Bai, hemen denbora gehiena pasatzen dut, osea, azkenean, hori, eta nahi dudanean, maila hor ipintzen dut, edo kanpoan, eta hemendik nire mutil lagunagaz, edo saltzen ditugu gauzak, eta hori. Bueno, behin egongelako zatia ikusi dugula, guazen logelako zonaldeko txoko guztiak kuskusiatzera. Venga, ireki dezakezu nahi dezuna. Aurrera, Ez deko desera raro. Vale, hemen txese duzu. Arropak, jertzeiak, hemen deko tolan baldatzoak, komuneko gauzekaz. Eta oeari dagokionez, txakurrarekin... Txakurra behan deko bere oea, ipinine bano lan altutxoa, ze bestela igoko zan. Eta, bueno, oea deko eginda, nordikoarekin, osea, etxeko oea bezala. Egia da, holan, alo antxo, Bai, zabale aldetik. lo egiten dudala. Vale, bai, egia da, azkenean txaparro garenok probestu dezakegula furgonetaren zabalera eta ez luzera aldetik, ez? Hori da. Denbora... Azkenean niretzako diseinatu nuen, beste bat badator, bera moldatu behar da. Ni, bueno, gehiago ezin dut egin. Orduan hori, eta hemen goitik badauzkat, armaritzuak, ordekot ventiladorea, ez da... No se encaja, no? Ez da geratzen. Ez. Hau ze da, bueno, serie bat ikusi nahi bade, eta hemen engantzatzen dut mugikorra, eta eske nuen nahi telebista eukitzea. Ongi baditzuzu, joango gara maletero partea, hori da, atzeko partea ikustera. Bai? Ados. Venga, guazen. Venga. Bueno, eta azkeneko hementxe gaude. Aquí el trastero eta, bueno, txapuza itzelakoa daukat, denetari daukat. Holan ipinine ban, hau, moztu dut ni, de manera... Alda modun. Bai, amendik dauko depositoa. Motosierra eta guzti da. Motosierra, bai, olarotz kurtso bat egiten ari naz, eta oparitu diate motosierra. Osea, tengo un peligro yo con eso. Baten gauean, bueno, sustoren bat eman nahi bali badu, a ver... Igual sustoren nik eramaten dut, bueno. Hori, butano bombona. Hemen ikusten da oso ongi, zelan dan kutsatxoa, ziaren kutsatxoa. Ziaren hori da, hortikan ikusten da. Hortxe ere baduzu, lehen komentatu duzu maia. Ipintzeko eta kentzeko maia, badekot eski arropa, bueno, un poco de todo. Hau gazan, osea, boilerran kontua, ez? Gaza eta hor dekot ur depositoa. Oso ongi, nik uste dut... Ikusitako guzti hauek ikusita, gainera mendikan ere ikusten dira superongi dituzuna pala, kargitxoak, izpilutxoak, apaingarri gixakoiek, klaraboia ere baduzu hemenatzean argia edukitzeko. Eta respiratzeko pizkat. Ze iruditzen zaizu baldin eta aurkariaren etxera goazen? Venga, ba, ea nola dekon. Venga, goazen. Ba, goaz, gorkaren ere. A ber, gorkak ze dioen. Bueno, Gorka, zure txanda heldu da, goazen zure etxea ikustera. Bai, venga, zure txan zaude. Venga, goazen. A ber, zer daukagu hemen? Konta iguzu, zer dugun hemen? Hemen aldatzeko arropa, botak eta hori, pues daukagu mai txiki bat, mai hori jartzen da hemen, eta beste maila jateko eta hori, handiago bat, orduan baduzu hemen egongela. Goian dago beste mailan, eta, normalki, zer egiteko. Bai, espazioa edukitzeko mai txikia, eta gero bazkaltzeko eta beste gauzetarako, hemen duzun mai handia, ez? Hemen dakazu, errepisa bat, errepisa lehioak, hemen beste lehioak, lehio hau moskitera plisada ere, moskitera lateral, moskitera plisada, dakagu hiru pisua. Osea, bagaude hemen 3 solairuko etxe batean, ez? Bai. Eta lehenengo solairua ez da gauden, hau? Ez, da erdian. Entreplanta ditzen den hori. Vale. Begira, hemen daude
Hementxe badituzu furgonetaren barruak. Transformador. Vale, transformadorea. Calefacción. Bai, berogailua. Berogailua. Hementxe dago, ez? Bai, babestu. Vale. Transformadores, eta hor fusible kutsa guztia. Bai, elektronikaren parte handi bat, hementxe. Oso a mano, ez? Bai, eskura edukitzeko moduan, bai, primeran. Hemen goian dugun hau, maila izateaz aparte, hau izango litzatek ere, logela. Vale, zuk zuzenean, ohea montatua duzu, eta jeitsi baino ez duzu egin behar, ez? Osa, jeitsi egiten duzu, eta... Bueno, lasai, begira. Seguro, mugitzeko, errepidean eta hori, beharra da eramateko fijatuta. Eta orain, hemen ja baduzu ohea montatua. Vale. Eta hemen gaude oso erosoan. Igual, adibidez eki lau persona hitz egiten, eta jendeak lo egiten lasai. Oso trebezin gatzen hemen ezabaltarri nundan, zubeterik gizan zailzia, leki unia mestiak alizan ditzen herriotza begia. Bueno, eta egon gelatik, sukaldeko partera pasako gara, hementxe Tito pila bat ikusten ditut, baina sukalderik ez dut ikusten. Ba, Tito bete da, ez da ikusten, ez da, baina Tito, hemen begira ditugu gainak beste mai bat han jartzeko. Orduan begitu ze erosoa da, zerbait jartzeko barruan ditugu ateak, normala. Hauek ere ireki daitezkenak. Hau ere. Hemen atzekoa. Hau... Presionarekin. Goiak, ikusten duzu ateak batientes. Bai, guztizik egitzen dela. Baina sukalderik ez dut ikusten. Begira. Amigo mío, ados, hementxe duzu sukaldea, pika eta guzti. A ber, utziko eta hemendik. Osa, hemen dituzu ja, bi sukaldatu alizateko bi zu, gasarekin esan duzu funtzionatzen dutela. Gasarekin. Eta hemen hotza eta beroa ere duzu? Hotza eta beroa, kalentadorekin. Vale, berotu dezakezu. Eta gero, hemen ikusten dut mikroinlabea ere baduzula. Mikroin. Eta sukaldearen parte garrantzitsu bat ere bada hozkailua. Hozkailua, hementxe baduzu. Hozkailu, izozkailu. Vale. Eta gero hemen badugu komuneko aldea, ez? Eta komunean zer topatzen dugu? Komunea, da, dutxa. Dutxa, behitu dakagu protekzio bat. Bai, horri goal izateko ere, ez? Zutik goal izateko. Eta niri oso kurioso ditu zait, esan duzun eskiak eta gordetzeko katxarroa, orduan, ongi iruditzen bali mazaizu, kanpotikan ikusiko dugu azkeneko ukitutxo hauek, ikusiko ditugu? Bai. Bale, eta azkenik bagaude hemen furgonetaren atzeko aldean, ze gauzatxo ditugu hemendik? Begira, planta, bodega, esaten dugu, bodega, begira, hemen bastoiak, baina bastoiak, kristo luzea da, eskiak eta hori. Osa, hau da eskiak sartzeko aukera ematen dizun tokia. Hemen bertan, fondoraino. Barruraino. Eta hortxe sartzen dituzu. Eta, hola. Arraunak ere ez, komentatu duzu sartzen direla, hor denetarik sartu dezakegu. Hemen adibidez, kuñak igotzeko pixka bat leku batean. Bai, furgonetan nivelatu alizateko. Hemen orain daude neopreno, eskarpinak eta hori. Neguan, pues... Beste gauza batzuk, neguko kontuak? Hemen ditugu, hemendik, kanpoko dutxa. Hotz eta beroa ere. Hotz eta beroa ere, ez da bakarrik kanpoko dutxa. Guk gehiago erabiltzen dugu bota garbitzen, eta hemen kanpoan, bota garbitzen, eta... Bale, bai, beste konketa bat ezala, beste... Ados, nik uste dut ikusitako guzti hauek ikusita, orain badela ordua, bai zure furgoneta, bai idoiarena praktikan jartzeko, eta erronka batzuk ditugu hemen prestatuak. Bai, bueno, nahi baduzuek. Ekingo diogu hori. Bai, nire esmoa da jendeak ezagutzeko eta ikusteko gauzak bereziak posible da furgonetak egiteko. Claro, jendeak proiektu berri batzuk aurrera erabaterako orduan, ideia ezberdinak hartzea, ez? Erronka niretzak
Claro, baina azkenean, zuk eskaintzen ari diozu jendeari, zuk, pues, 30 urtez, hau da, 30 urtetan ikasi duzun, zuretzako kanperizaziorik txukunena, ez? Orduan hori da jendeari eskaintzen ari diozuna. Hori gustatzen zai, hori gehiago gustatzen zai. Jendea ikusteko eta bere ideiak edo bere... Gainera mundu hontan beti nahi dugu ezagutu besteak. Bai, konpartitzeko esperientzia da, cada uno bere bizitza, baina tresnak, ez da, importanteena ez da tresna, ez da gogoa, gogoak. Eta zu gogotsu zabiltz orain erronkei aurre egiteko? Bai, bueno. Guazen aruntza orduan. Tendentziaren esklabuan naiz, modari amen. Bueno, bikote, eta behin bi furgonetak eta zuek ezagutu zaituztegula, bada erronkekin hasteko ordua, baina horren aurretik, emango izuet zuetariko bakoitzari gutunazal bat horri zatitxo batekin, eta bertan, aurkariari jarri barra diozue 0-tik 5 nota bat, ikusitako kanperizazioaren arabera ezarritakoa, bale? Hementxe zuretzako, Gorka, eta hementxe Idoia zuretzako, hortxe duzu. Ez dezala batak bestearena ikusi, eta emango idazuen iri. Bueno, aurreneko erronka izango da, 2 minutu edukiko dituztela bai Idoiak baita Gorkak, kanpamentu perfektua sortzeko. Beraz, denborari ekingo diogu, eta ez da dila jolasa. Hementxe dugu, 2 minutu, 3, 2, 1, aurrera! Nagoaz. Hartuko ditu, aulkiak, aupa. Zia geldi. Beroa, uriarekin. Pamento Zer base. falta da. Nada, pues algo para tomar, ¿no? Venga, 30 segundu. Amalau. Amabi, amar. Federatzi. Zortzi. Zazpi. 5, 4, 3, 2, 1. Denbora! Badugu! Eta behin, txiringoa montatua dugula, bigarren erronkaren txanda da. Orain, infusio bat edo kafetxo bat prestatu beharko digute lehiakideek. Idoia, zer duzu niretzako hemen? Hau, pizu nahi duzuna. Kafetxoa edo? Kafetxo gozoa prestatuko bazenit, de lujo. Kafetxoa ingo izut. Ziur nago, furgonetan, azkenean furgonetan bidaiatzen dugunoi, gertatzen zaizkigu 1000 historio. Bai. Baduzu holan historio berezi, potente, beldurgarri edo anekdotarik? Susto eta hoiaketakoak, bueno, azkenean egon naz 2 urte bizitzen eta lan egiten hostelerian hemen bizitzen nindoen bitartean. Orduan, bueno, jun errekara arropa garbitzera, tender porai, hartu nuenean Logroñon, utzik zegoen, orduan jaitsi nintzen Malagara, haiek egiteko, eta se me ocurrió la brillante idea de parar en Soria. Eta Sorian, atzean lo egin nuen, sako bategaz, toallitak eraman nituen, ez dakiz zer badakin hor. Claro, oraindik montatu gabekoa. Montatu gabe, eta, osea, zeukan zulotxoak eta danatarik, a -2, eta goizeko biretan edo, ostuta, pasatu nintzen, hau, zegoen separatuta 3 asientogaz. Con ropa térmica, un abrigo, plumas, horrible, sako, horroroso. Eta goizean, baltzatu nintzanean, jun nintzen hori, atzera, toallitak eta hori neuskala, eta toallitak zeuden izostuta ladrillo bat bezala. Igo, me piro de aquí, hola, pijamagaz, arrankatu egin eban, eta hasta nerja no pare. Eta hemendik usainaia Dario, osea, que badugu kafetxoa prest. Hartuko izut, apurtxo batekin aski, bestela, nireak egin du. Kafe da, Hortxe. Eta kafe kikara horekin, a ber, zelako autonomia aldetik lujo dabil, sukaldeak funtzionatzen du dela leche. Ez dago arazorik. Plaka bebai deko, durdun. Goxo-goxoa, orain txiringoan disfrutatzeko modukoa. Idoia, ongi bat dituzu. Hore eta ala disfrutar. Hemen eseri aurretik, a ber, Ea segiten dizuten alboan. ze prestatua duen. Banoa aruntza eta gero hartuko dut hau.
Eta orain Gorkarenean gaude, beraz, a ber, Gorka, zuk ere kafetxo bat prestatuko diazu? Bai. Lehiatu beharko dugu Idoiarekin. Bai. A ber, zein egiten duen. Kafe, infusioa, nahi duzuna. Bai, kafetxo bat, venga, Kafetxo, bai. Kontran harrapatzen diozun zerbait, horrela esaten duzuna, bai, pues, hau ez dut gustoko. Ez furgoneta honen inguruan, Baizik eta furgonetan bidaiatzearen inguruan, edo orain... gauza bat. Zikinek. Vale, zikinkeria. Zikinkeria. Beitu, guk iritsi denean leku batean, Bai? lehen gauza, eskularruek, polsa eta buelta furgoneta ondoan. Vale, hori da beti egiten duzuena lehenengo. Ia, lo egiteko leku hartan, Bai. Beti. Vale. Beti. Osa, ingurua txukun manten du. Ingurua, eta igual badaude beste jendea ondoan. Bakoitza bere kabuz. Oso trebezin gatzen hemen dezabatarrin untan, zueterik gizon zaeltzia, leki unian bestiak alizan. Egingo duguna izango da txintxin... Zufrean zaiuzu? Ez, hartuko dut horrela, hutsa, bai. Egingo dugu txintxin bat, eta lehen esan bezala, Txintxinaguna. ikusleek aberse dioten, baino... Aber usaina heltzen zaizuen, handikan, begira, itxura egundokoa du, probatuko dugu. Eta orain heldu zaigu garaia, 3. eta azkeneko erronkara joateko. Orain kafearekin ja gorputza martxatzen dugu, ja girotu gara, eta orain 3. erronkari egingo dugu. Orain kontan minutu bat izango dute, beraiek beren furgoari sortu duten txiringoarekin argazkirik onena ateratzeko. Beraz, hastadila atzera kontua. 3, 2, 1, aurrera bikote! Berrogeita 3 segundu, argazki, nahi beste argazki atera ditzakezue. Nahi dituzuen argazki guztiak atera ditzakezue. Kontu zor erori gabe. Kontu zor erori gabe. 15 segundu geratzen dira, kontu zor Gorka. Ez zaitez erori. No se puede por ahí. A ver si vamos a tener un accidente, Venga, Gorka! Iru. Listo. Esa me la has copiado. Eta minutua pasata, orain bada ordua, ateratako argazkia erakusteko. Mesedez, Idoia hemendikan. Hauze. Badugu. A ber, Gorka. A ver, argazkitxo hau. Daude bi oso iaia berdinak, baina... Vale. Hortxe badugu. Primeran. Eta behin argazki hauek ikusi ditugula, heldu da ordua, 3 erronken arteko puntuazioa zehazteko. 3 froga izan dira, lehenengo izan da txiringoa montatzearena, gure txokoa montatzearena, 2. kafea eta 3. argazkia. Lehenengoarekin hasiko naiz, lehenengo proban txiringoa hobekien montatu duena nire ustez Idoia izan da, beraz puntu bat Idoiarentzako. 2. oso antzeko ibili dira, 2 kafeak oso goxoak ziren, egia esan Gorkarena gehiago gustatu zaidala, beraz, puntu bat zuretzako izango litzateke, 2. probaren irabazlea zu izan zara. Eta 3. argazkia, biak oso ongi zeuden, batek erabaki du Beriai mendia fondoan edukitzea, besteak 2 aizpak. Kasu honetan, politagoa iruditu zait Idoiarena, beraz, 2 bat geratu zarete hor lehian. Eta orain bada ordua nik 5 puntu horiek banatzeko, bai? Zure 0-tik 5 nota bat emango dizut, eta zuri 0-tik 5 beste nota bat. Ikusi dudanez, oso zurearekin hasiko naiz, Idoia, zureak badu etxe xarma bat, ez? Goxotasun berezi bat du, eta egia da azkenean zure behar guztiak asetzen dituela. Nik igual bai fatan bota izan dudala, berogailuaren kontua, edo hainbat igual gauzatxo
Gorkarenak zituenak, Bai. bai faltan bota izan dudala, ez? Relazio partetik eta hori. Bai, izan daiteke. Bai. Azkenean, hau betikoa da. Pertsona bezain beste furgoneta daude, behar ezberdinak ditugulako. Zureari 3 bat jarri diot, eta Gorka zure kasuan, baduzu, 3 solairuko duplex esan behar nuen ez, baina triplex bat duzu, eta zureari ekipamendu aldetik, pixka bat dena ikusita, 4 bat esarri diot, azkenean oraindik bidean gabiltzalako, eta furgoneta pila bat daudelako hortik ere ikusteko. Beraz, markadoreak rekuentua egiten baldin badugu, okel baldin banago, 2 gehi 3, 5 ateatzen da, zure kasuan 4 gehi bat, 5 ateatzen da, empate bat dugu, baina akordatzen zarete, hasieran batak besteari nota bat esarri diola. Orain da momentua ikusteko, ea, 2 gutuna sala hauetan, zer dagoen. Desenpate egongo den, empate egongo den, ze gertatuko den. Hemen dut, ikus dezazuen, Gorkarena jartzen du, beraz, hemen jartzen duen zenbakia da zure nota, eta beste honetan, zure nota. Gorkak Idoiari 4 bat jarri dio, bai? Beraz osotara 9 puntu lortuko zenituzkezuk, eta Idoiak Gorkari 5 nota jarri dio. Beraz, zuk 10 bat irabazten duzu, 10 bat lortu duzu. Osta, 9 eta 10 puntu... Oso nota honak. Bai, oso nota honak atera dira. Hain nota honak ez dut inoiz atera. Posik. Eta esan dezakegu, kasu honetan, saio honen irabazlea Gorka dugula, zorionak, Gorka, irabazi izanagatik. Eta aldez aurretik mila esker, bai zuri Idoia, baita zuri ere Gorka, eta zuei ikusleok hemen egotearren lehenengo 11 perre saioan, eta orain bada momentua, Gorka, zuri saritxo bat emateko, eta zuri ere Idoia beste saritxo bat emateko. De consolación! 2 musu emango izkizut, eta zuretzako 11 perren pegatina, horitzapen gizan eduki dezazun, hemen zure furgonetan, nahi duzun tokian jarri alizateko. Eta Gorka zuretzako, pegatinaz aparte, badugu Herrigorako lagunek prestatutako produktu kutxa bikaina. Herrigora ere. Hortxe, baduzu, disfruta dezazula. Primerako lehiakideak izan zarete. Placer bat, zuek ezagutzea, baita zuen furgonetak ere, eta segi dezagun munduan barna bueltak ematen, ez? Eta horrelako txoko berezi gehiago ezagutzen. Batak bestearen etorrera miresten, Berbazarren magalean, eklektikoa bihurtzen, azala berritzen, aldi